Euskara berrikuntza sozialarekin bereziki lotzen dugu emunen. Uste dugu berrikuntza sozialaren adibide oso on bat dela euskararen bizi berritzean Euskal Herrian egin den bidea. Globalizazio garai honetan munduan guztiz konektatuta gauden momentu hontan, euskara justu ematen diguna da bertakotasuna, gure esentziarekin eta izatearekin konektatzea eta beste batzuengandik ezberdintzea. Euskara lehiakorrago bihurtzen du enpresa bat, bere inguruko beharrei erantzuten dielako. Adibidez, bezeroei, beraien bezero batzuek euskarak atxikimendu bat dakarkie eta beraz, enpresak euskaraz harremanak izatea, kontaktuak izateak, bezeroien leialtasuna areagotzen du. Era berean, langileak ere, enpresen interestalde importante bat dira eta langile batzuen baloreekin konektatzen du enpresak euskara lantzen duenean eta beraz langile horien motivazioa eta atxikimendua areagotu egiten du. Euskara enpresa batek bere egunerokoan integratzeak badakar euskararen ikuspegitik aurrera pauso bat, baina bereziki izango nuke beste intangible batzuen kudeaketan laguntzen duela. Zer esan nahi dugu? Beste hizkuntza batzuk kudeatu behar baldin baditu, adibidez ingelesa edo alemana, euskara txertatzeko prozesu horrek asko lagunduko dio. Eta aniztasunaren gaia, generoaren edo ingurumenarena nola gestionatu ikasiko du, euskara gestionatzen ikasten badu. Etorkizuneko enpresa eredu arrakastatsuak gaur egungo gazteentzat hasegarriak edo interesgarriak izan behar dira. Eta ikerketak diote gazteek bilatzen duten enpresa eredua dela gizartearekin atxikimendua eta gizarteari erantzuten dion enpresa. Beraz, euskara moduko gaiak, euskara bera eta bestelakoak lantzen dituzten eta kudeatzen dituzten enpresak izango dira etorkizuneko kudeaketa arrakastatsua daukaten enpresa ereduak. Gure aurreko generazioek apustu bat egin zuten euskararen alde eta besteak beste martxan jarri zituzten hezkuntza euskalduna, euskaltegi eta gau eskolak. Zein izan behar da gure generazioaren apustua eta erronka hurrengo generazioak beraien bizitza euskaraz garatu ahal izateko.